Jaskin, iruze egiten dugu pozik, giro honean. Eta ateak beti zabalik nolabait, ezta? Publikoak esateko duenari, iritzi guztia baitira ongi etorriak. Gaur, saio aztekoa ginen, eta batean, ara non? Astigarrako lagun bi publikoan, erreklamazio pare bat egiteko prest. Bai, Lehenbizikoa Gabon. Bai, Gabon. Izena? Urko. Urko. Bai. Hobekuntzaren bat edo proposatu nahi duzu Urko? Bai, sarreratxo bat ingo gugea odeita Urko. Bai. Arantzazuko ama ikastolakua. Bai. Ados? Mundarro jolaztegu bilok. Bai. Eta, bueno... Hau, aprobetxatu duzuzuk? Bai. Ligatzeko. Hola, pixka. Bai, ligatzeko, bai. Bai, Eta? hobekuntza pare bat dira, programa oso ondo do. Oso ondo. Gainontzekoan ondo? Dena ondo. Vale, baina? Pare bat. Bai, lehenbizikoa? Urko? Kontua da, kantatu bar deula. Bai, iruzeko eskua. Bai, orduan, iragarki batzuk jarri. Zu nahi duzu iragarki karo, hola, doinua ikasteko. Vale. Lehen jarri guzue. Ados. Ja, tarte txiki bat ematea hor. Gaizki. Hori lehenbizikoa, bigarrena? Hori... Bueno, Antxon. Zuzara? Ni, Odei. Odei, Urko eta Odeieko, Odei, bale? Odei? Jertxe hori nun erosizu? Venga, datozen lagure lehiakia, zer hau. Oier, eta zoi hartzen, Josu Lander Xavier. Mikrofono eman eta besoa hartu, Txalo bero bat, daukazuek, Eta emanez gero hirugarren aukera bat, eta aurpegi hori eta... Jende jatorra hemen, Bai. Jende ona. Zumaia Arrak, zuek ere pozik? Pozik. Bai, ez da? Bueno, pozik. Zuek ere reklamazio txiki bat baduzu, Bai. Sokatiran aurrera egiteko. Bai. Ez dugula asmatzen? Bai. Zoi hartze, zer gertatzen da? Da zaigu hor, ez dakit. Ez? Gatz pixkat. Gatza izango da kontua? Ez dakigu. Ez Zumaia Arrak izan da, kostako kresala baduzu, Oier? Ez daki zer dan, baino... Zerbait Jose bai. Berdeu, bai. Bost saio, gurean bosgarrena hau, final bakarra jokatuta. 125 euroak, orduan txeira bat ziren dituen. Beste aukera bat gaur. A ber. Ze egia da, sokatiran arte oso sendo ari zaretela. Ja. Eta aurre hartuta, eta arazorik gabe, gero sokatira iritsita. Momentuz ez daukagu beste irtenbiderik, estrategia aldaketarik. Ados, zuek, Inai badigu, Astigarragakok, aholkuren bat edo... Dena ondo. Dena ondo, oso ondo. Zuek bai, guk ez, baina zuek dena ondo. Ondo. Bani mota zorte hon, bikote, apazu baia. Sokatiran hasi eta arresiaren kontra egiten Antxe, dutelako. pareta. Josu eta Jon hementxe, bestak beste final guztiak eginda momentuz, lau saio, 3 final 850 euros, ondo? Jon, aurrekuen amaikakoa osatu gabe, bai. Bai, arpegi jago egin dikatzeko, justu arpegi. Esperotakoa erabat, Baina oso ondo, hau oso divertigarria da, ezta? Josu etorri finalera amaikakoa osatu, eta badu divertigarria egiten. Normalena horrek bateo baina. Zuk besterik ez duzu ezagutu, zuentzat Ez minuzera, ba, hau da. etorri eta finala jokatzea. Gaizki oituta, kontuz. Josu ze intentzio gar, eta ja esango dugu, 850 eurogaz, plantxuren bat egiteko moduen. Bai, bueno, afarin bat eta... Afaritxuren bat eta ondo. Gauza intentzio. Biltzeko elkarteren bat edo? Bilatuko, bai. Baina elkartea bildu ezkego gehi hori igual, bilduko ia eta... Apa, kontuz, arrisko hartxe. Ze intentzio gatoz, gaur. Ondo pasa, finala, sakua... Aldana. Betikoa. Ongi etorri, bikote. Eta betikoa ez? Lehen bizikoz baitira gurean, Lander eta Xabier ongi etorri. Eskerrik asko. Ondo? Bai, gustora. Nondik gatoz? Donostitik. Baina bakoitza, kontuz, Lander zu? Ni Bilbotik. Ah, Bai. Bilbotik, baina Donostian bizi? Ez alderantziz. Donostiarra, baina Bilbon bizi. Ados, baina Donostiako Intxaurron dauzokoa zara. Hori da. Hori aipatu duzu lehen, Xabier zu berriz. Ni orain lanean Gasteizen. Ados, eta Antiguotarra. Antiguopa, bai. Eta Donostiarra. Baita. Edo Antiguotarra. Biak. Bueno, ondo. Biak, dena ondo. Lander, Bilbora zerk eraman gaitu ba? Hasieran biologiak, Eta gero? eta gero biologiak. Xaguzarrek. Xaguzarrak. Kontuz, Xaguzarrak. ze egiten duzu lan, xaguzarrak ikertzen. Wow. Bai. Eta? Bueno, Beldurrik ez diezu, argi dago. ez. Zer izara ikertzen, zehazki? Xaguzarren populazio ekologia eta ekologia espaziala. Atzo aritu nintzen Wow. pentsatzen. Nola haute da hori? Ez. Kopuruak edo, zer daude, desagerteko arriskuan, ondo daude? Kasuan kasu. Kasuan kasu, Bai. claro. Hemen, Euskal Herrian, Euskal Herrian oroar ondo. ondo. Bai. Xaguzarrak ondo daude gurean. Xaguzarrak ondo. Bai, Oso eta ondo. gure, bai. Nik etorri Euskal Herria, Xaguzar guztioi, eta Xabier zu, bere aldean igual ez da interesgarria izango, edo bai. Ez. Zertan egiten duzu lan? Mediku modun, Gasteizen.
Ja. Ya está. Jendea zaintzen, ez xabuzarrak. Hori, Haude. asko zue gutxio. Ze espezialitate da, edo ze arlotan edo? Radiologian. Radiologian. Bai. Bueno, Jendeak plakak ikusteko. egin eta... Hainik beharko nuke plakatxu bet. Bai, zertarako. Ez du lentzat. Ah, Bai. horrela urrutita, ikusita horrela... Bastante ondo, Vale, Bai. oso Ez du ondo. maten gaizki ez. Oso... Ba, oso ondo pasako dugu, hau. Txalo beroa jende hori. Ongi etorri bai. guztioi. Jende jatorra hau egun. Ondo entzun, hasi dardarkazuek. Miluzeko zakuan, 98.000 euro. Txaloak, oiuak eta erreklamazioak. Galdera, badako zile mikrofonu ondino? Odeita horko, bale. Ondo entzuten zait. Oso Bai, ondo egin. Eh, Gero kendu, 98.000 eurorekin zehingo zenuke? Bo, zer ez nuke ingo. Ba... Azteko... Ba... Jertxo berri bat erosi. Venga, ba! Txalo beroa, martutu ere, oso ondo. Aratzazuko ama ikastola. Hasi gingo gara, arrasto. Bueno, giro bikaina upazuek lanien jarriko zaituztegu. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Oier soiartze. Nahi baduzu soilik elkartuko zara berekin. Apaisa. Bai, aukeran. Ez baduzu ere, bueno. Medikoa. Dentista. Uste baino botere handiagoa dauka. Psikologa. Eriotza. Gogor, Paso. Paso. Tresna jakin batzuk erabiltzen ditu. Tresna batzuk, lanerako. Nahi bazu, Bai? Arakina. Arakina, ez da arakina. Nire ez. Ez. Paso. Paso, Fontaneroa. Turgina, ez. Bueno, puntak bakarrik da gehien entzuten duena. haze arrasto hau. Pelukeroa. Oso ondo, Ia baitzakia ondo, bai. Eta marpuntu. Ondo. ba euko boterea, Sekulakoa. Txartu urteten zunien, Bai, bueno, bai. zer da hori. Bai. Eta alderantziz, klaro. Josu Jon, bigarren, taula, eta estroiatzeko arrasto hau. Begira, sokatiran dabil. Txiba. Txiba. Gu. Espero, Oh. Galderak. Zure moduan, bi beso dauzka. Tximino. Tximinoa. Identifikatuta zer ditu gara, no bai? Paso. Paso. Egurrezkoak zein plastikozkoak dira. Arrasto ona. Egurrezkoek edo plastikozkoek. Bi beso, soka bat. Erantzun bat? Paso. Txotxak. Txotxak. Maia, Trontzan ibiltzeanak, ez dakit. gontzalariak. Trontzalariak. Bizilagunen artean lapurtzen dira. Oso ona hau ere. Lapurtu, Egur. nahastu. Bai, bueno. Egurtzen plastiko, sokan, bizilagunak. Pintzak. Ondo! Puntu, usurbila. Lapurtu ez. Ez, erori egin dira eta gero... Lapurtu ez erori. Utzi, bale. Ia puntutxo batzuk. Hirugarren, taulan lehenengo arrastoa. Lander Xavier. Izateko zerbait egin behar da. Dirua. Famatua. Jaio. Zerbaitena izan zara, ziur. Umea. Oier, Laguntzailea. Laguntzailea. Seme alaba. Epaiketetan bere bila egoten dira. Literala da. Errua.
Arrazoia. Egia. Kontakatiluak esango dizu nor den. Oso Baten gertu bat, lehen. lehen esan zuie. Erruduna. Vale. Ah. Vale. Ez da beste irudamar. Parekatu da oso. Oso no. Denok izan gara zerbaiten erredun, kontuz? Bai. Zuk idazki aitortu nahi duzu zerbait edo? Ez. Ez. Bai, errudun bai. Bai, ez da? Askotan. Ondo, Bai. bueno, hori ere egin behar da. Egin mintzio osonak egitearen errudun, adibidez. Saioko da. Claro. Hartu lekua, Josu eta jo mestaldean. Hiru kontzeptuak asmatzearen errudun ere izan zaitezten. Debora. Berakatz sopa nahi txeren errudun. Soterako, banaiz, Eso. banaiz. Eta hasi, Zer da? bai, Bendatu, benda. benda. Bai. Espazio bat, laua. Tabla bat. Apa, hier. Elefantea? Bai. Igerian, elefantia Ez, igerian. ez, Oasi, Elefante marinoa. ez. Elefantea, oier, zera, gehiago, zen. Leko bat. Oiana, sabana. Bai. Sabana, ondo. Ja? Bai? Zer? Irakurri. Gogoratu ikasi. Ikasi, bai. Ikasi. Memorizatu. Zer da hau? Arazoak, Lagundu ere ezin du egin eta... Denbora, hartu lekua. Egoera, edo bi pertsonaiak, langilea eta bekaduna. Zuek izan zarete biak bekadunak, biak... Bai. Horretxe iritsi daiz. Estatu kafe bat o fotokopi bat Zer zurko, egin. zer? Bai. Ez. Imaginazio bajuntego. Ba, Jon Hablan. Ez duen asmatuko. Bueno, pasando, bi, berrogeina, vale? Vale. Hau pasuek. Josu eta Jon, zuen miluzen bekadun izan zine den. Bai. Baina, veterano izateko... Gai, bidei. Bai, bidea egiten. Hartu lekuan, mesedez. Lander eta Xabier bekadunak, hauek, bai. Eta bekaduna izaten diegu, bota proposamenak, eldurri gabe, laguntzeko gaudeta. Denbora. Jan, Espainia margotu. Txoria. Vale. Oioa, oiaskoa. Bai, Oiaskoa? Oiaskoa? Oiasko herrea. bai. Hori bai, Desodorantea. oso ondo. Txakurra. Gamelua. Bai, Gamelua eta errege magoa. oso ondo! Aupa! Zer den norbere buruarekin gozatzea, Landerak egin du. Ondo, jode. Ua, Oso ondo joan data. oso ondo joan da. Oso ondo! Iruroina, punto! Ea imintzioak egindakoan ere aurpegi horrekin geratzen garen? Ja. Bai, hartu lekua, mesedez. Oierzo jartze bestaldean. Konfiantza badugu, Ezimesteko hori. Debora. Dozen? Animalia, ibili, haundia, elefantea, Ez? boxeo, karate, Ez da karate? hori. Goril, Karatearen antzako zerbait? goril. Panda. Bai? Bai. Ondo? Vale. Idatzi, Multa jarri. ikasi, Ez? Boskatu. Boskatu hori da. Zer da? Boska eman, Zer da? botoa, Ez? Hauteskundeak. Oso Bai. ondo. manikia eta diseinatzailea. Erropa, Dendaria. Eta zertan ari da? manikiari erropa jarri. Bai. Bai, egia esan, bai. Oso ondo. Ondo. Horri izan zen, challenge bat ere, manekin challenge. Ondo Lander, Xagusarrak eta manekin challenge. Zure bi pasioak, ez da? Oso ondo. Danak, iruroina, punto! Oso ondo. Zer? Plazer eskutuak esaten gabiltz. Hauteskundeak. Buah, supersale nahi. Supersale.
ikusi, aurretik gero. Bale, hauteskunderik ez, Eroglifikoak orain, puntuak pilatzen jarraitzeko aukera, Oier, zoi hartze, bai? Bai. Lehenengo eroglifikoa, datorrela denpora. Non egon zara udan? Zer da? An... Zer da? Zer da hori? Logo bat. Non egon zara dudan. Hor, an... Han, badara entzumaren Andorran. zati? Ez, Handetan. ez. Han gero, behar dugu. Marka bat, logo bat, Armani. Armani, eragiketa egiten dugu, Armeni. Armenian. Armenian. Arazoak. Azaroak. Abendua dator, lasai. Bigarren eroglifikoa haupazuek, denpora. Arratsaldean egiten dut, An... A, Ero... aero, Aerobik. aro, bi, Ka. ka. Oso ondo. A, ero, a ver, zeu, que torri noreñe. Ia, A, ero, Bueno, ez dakit zehazki zer duena horrek, baina. Oso ondo. Nire ez Aerobika. zerbait zeukan. Ondo. Egite duzu aerobika? Ez. Ba, lele, asmatu, 50 puntu, ondo. Oso ondo. Orain ja ez da inbeste, ez da? Lehen izan zuen goraldi bat, aerobikak. Bueno, ondo dau. Orain ez da Ez beti ez inbeste. da inoiz, bai ondo. Zuek Josu eta Jon? Bueno, ardizekaz nahiko aerobik. Ingo zu, Josu, bai. Josu mendian Jonek, Kirola? Josuri behi da. Ah, ondo. Hori ere egin beharra dago, Eroglifikoak, lehenengoa denpora. Beti errapatzen zaitut, Berri. nor da? Berriketan. Berriketan bikain. Tom eta Jerry. Eta sagua Jerry da. Eta orduen Jerry berri bihurtzen zaigu eragiketa egin da eta ketan dau. Berriketan, oso ondo. Tom eta Jerry, Onak. Onak. Xagua eta katua. Ni beti katunalde. Bai? Bai. Da inoiz, da piolin eta. Beti katunalde. Bai, Nuen irabazten inoiz. Ondo. Josu Jon, bigarrena denpora. Oso handia da. Kontinentea. Bikain. Zer da, hoi, Jon? Koko erdiako, korrekan tintinen erdia, kon-tin-en-tea. Kontinentea, oso ondo. Jonek ez du egiten aerobikik, eroglifikotan garunak egiten duelako, ja, inbarrako guztia, Ondo, puntu, oso Oso ondo. ondo. Lander eta Xavier, esan didate, abantaila bat, erogli hori, oraintxe pasatu digute, mezua, saguzarrak izugarri gustatzen zaizkio. Zalea da. Bada oso Bai. bere giroko zerbait. Lander orduen bere gogoko bihurtu zara. Zeiretatik. Saguzarretan aditua izan da, teknikoki, bazara... Aditua. Batman? Ez. Ez. Xagusarroski. Saguzarroski kondea! Oso ona! Jode, hor erabaki zenuen, nik saguzarrak ikertuko ditut, ezta? Umetan saguzarroski kondea ikusit da. Jode. Bueno, jakin dezazula erogliebe fana dala. Bai. Ia? Konexio bat dago Laguntzarako hemen. balio duen. Bai. Hau pasuek, sorte hon. Lehenengoa denpora. Non utzi duzu? Zer ikusten da? Dadoa. Bale. Dado... Non? Dadukan. Kandadua. Bai? Bai? Zer ikusten du? Kandadoa. Eta eragiketa egin, uga itxekaldatu hori kandadua. Oso ondo? Bale. Saguzarroski ez da... Entrebea igual. Bigarren eroglifikoa denpora. Non darra da zure laguna? Bai? Dominikarra. Ondo, Bikain. ondo! Solfeako notak do eta mi. Ni, karra. Dominikarra, bikain. Zerkarlana, Batman eta Robin! Egun puntu! Eta orain, Iaski, izan ere gauza askoren erregina zara, gasolindegietako ere, bai. Zenbat bidaia aurrera eta atzera, Bai. zenbat geldialdi gasolindegietan. Bai, eta baditut Euskal Herrizen batzuk oso gustuko. Ah, eta beste batzuk? Ez. Ez kontrakorik eta ez? Ez, bai, batzutie oso Ja. batzuk, eta bestatzutie oso majuek. Ondo. Eta erregalaten doztie txupatzuzek. Aipa, benetan, Benetan? Bueno, hemen erregalatu ez, kontua da Gasteizko gasolindegi batean, geratu dela jare, gure ikuslea miluzekoa, eta bertan, zalantza, sortu zaio, depositoa dezakezu, dio kartelak. Depositoa dezakezu zer? Bete! Justu! Puf! Zer! Ah! Jare, eskerrik asko, txalo bero, Apa. bat, dezakezu, ezta? Ja.
Hau guztia esan da. Eta zuen erreklamazioak entzun da. Herriari entzun da. Ze hau ez da galdetuta gero jaramonik ez egitea, eh? Urkote dei zer, zer, ondo? Herriari entzun da. Bai, hartu mikroa. Bai. Ba, Arantzazuko ama nizenian, eskertzegu, jartzea musika, eta dena, hola, entzulek, errexabiteko dena. Bai, jarriko dugu. Eta zuek lankideak abestu, eh? Jarri beharko. Hombre. Lankideok nahi duzuenean, eta zuek abestera. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku horretan dago zure bai. Eta zuek! Hola, bai. Hola, ondo, ez da? Hola, bai. Oso ondo. Haupa zuek, etorri lehiatzen, eh? Etorri lehiatzen. Publikotik lehiaketara. Hiru laburte. Hiru laburte. Hemezortzit eititugunean, Vale. lehenengo gauza, apuntatu. Oso ondo, zeuen zaine onko gara. Vale. Zer den erabezaroa ahotxean ja, eh? Polita. Apa zuek, jade. Onenak. Zu lanera, eh? Bai. Eta, lehenbiziko eskua. Iritsiko algara egun horretara. Non egiten dute gazta birakorraren jaialdia. Josu Erne. Irlandan, Ingalaterran, Eskozian, Belgikan. Irlandan. Bai, Josu. Ingalaterran. Ondo. Ja, Josu, horrelakorik, hemen? Gaztaile bota eta Usurbilen aldapa bera. Badago aldapa, eh? Baina Usurbilen? ordainduta geho. Ah, ja. Bai, ez da. Aurrena ordainduta gero bota. Egin nahi duzuena gero. Oto, bigarren galdera. Ze urtetan kaleratu zen, Europa guztian, Saturday Night kantua. Dantza? Aurrera lau. Eta orain moztu onenean. Onenean. 1980an, 1984an, 2000 urtean, 2004an. 94. Oso ondo. Asko ligatzen zan kantonekin, eh? Bai? Bai. Tonterize, ti, bima behi, be. Batzuk edozeina ez direkin ere jaski. Batzuk trebeak. Nola du izena, Idoia Torregarairen eta Mirari Martiarenaren argazkiko ikuskizunak? Luze eta motz. Nola? Oso ondo. Edo. Hori. Luze edo motz. Ondo. Oso ondo. Orain stand-up ikuskizunarekin dabiltzata. 3 ordutan horrelakoak egin behar dira. Berezik esango nuke lehenengo 2 orduetan umoreak leku gehiago baduela, eta 6tatik 7tarako ordu horretan mezularia ere gertu dagoenez, informatibotara gerturatzen gara gehiago, baina bueno. Zein da, entzun dugun kazetaria? Maite Artola, Oiane Perez, Maialen Otermin edo Olaia Urtiaga. Oiane Perez. Olaia Urtiaga. Ola, ja. Oso ondo. Bai pasa, Euskadi Irratian. Oiane Perez gero dator mezularian, 7tan. Letra. Zenba solairu ditu bek dorreak? 21, 28, 32, 38. 28. Oso ondo. Beti izan dut gogoa horra joateko? Horra, gora. Kanpotik ikusita ez dakit, maten du gogoa. Horra gora alda, igota. Ez dakit zer egiten duten, hor? Bueno. Zuek ondo, puntuak irabazten. Berko. Horrela. Nor ez da moda diseinatzailea? Aitor Goikoetxea, Maia Paolaza, Iraia Oiartzabal edo Arantza Aldezabal? Maia Paolaza. Bada. Bota nahi zebena. Aitor Goikoetxea. Hore bai? Arantza Aldezabal. Eta asmatu. Biologiako irakaslea. Aiba! Zure irakaslea? Bai, izan dagoa. Haude. Zer ondo? Askatzeko guera hogazue, bide batez? Oraindik lanak. Edo, probatu nahi? Bueno, bai. Ze, Xabier, bai? Venga. Ozen bada? Ez, esan noiz zaren... ez. Bueno, hasi gara. Ya está. Hau, segitzen nahet? Ez. Ja, hankasartu eta bola, baina... Sí, bai, ja. Etorriko da beste aukerarik. Bueno, zeta badaukagu, konturatu da. Apa, Zumaia. Ze filmetako soinu banda da hau? Indiana Jones. Eta, bai, barkatu, pista manutor. Latigorekin. Oso ondo. Hala ere, ze soinu banda danak. Bai, Honek. txarrik ez horre.
Askatu nahi duzue? Oier, zoiartze? Ez. Beste bat. Beste bat. Hori, nola esaten da guztiz behartsua, azparnen, koskila, kiskila, keskila, kuskila. Keskila. Kiskila. O letra. Txaituko gea. Bai? Ozen bada? Esan, noiz garen izanen gure etorkizunen jabeak. Oso ondo. Egun da Santi hori da. kantaren zatitxu hori. Lehenengo komodina banatu dugu eta bigarren eskua zeuena, Josu eta Jon, eutxi, bigarrenari alba da. Itxasuari buruz. Entzun hau. Korrelebua, latzada benetan, esnatutzen baigera. Nola jarraitzen du arratsalde honetan kantuaren bertsio honek. Alkain kantuan. Goizeko 3:00, 4:00, 5:00, 6:00. Josu Jon. 3, 4, 5, 6. 4, goizeko 4:00. 5:00. Esnatutzen baigera, Ozemank. goizeko Bostetan. Abalader. bostetan. Ondo, askatuta. Zein herrik ditu 1000 biztanle baino gehiago? Zunbilak, arantzak, etxalarrek, berak. Josu? Arantza. Ez? Berak. Bai. Josu eta Jon, zenbatekoa da gehieneko abiadura Alemanian? 120 km/h, 130 km/h, 140 km/h, 150 km/h. 150. R. Entzun hau. Jose Jimenez Sánchez Rodríguez. Zelar biltzeko sarderik ere ez dago baserrikua. Nongoa da Jose Jimenez. Aizarra Zabal. Josu kababezu du. Aizarra Zabalekua. Pasando. Beste galderatxu bat? Beste bat. Nola deitzen zaie judo kirolean erabiltzen diren gerrikoei? Ien, Kenobi, Wan, Obi. Obi, Wan, Kenobi, matematizan. Ja, nekien hori? Horti datorre, Wan. Obi. Landarak eta segerrek garre, Obi. Obi-Wan Kenobi, Askatzeko aukera? Ez, utziko diegu, Josuni eta Joni jarraitzen. Din förtröstan långt bortom orden som har visat en liten by. Hau Josu ez da, ez du. Ze hizkuntza da bestikoa? Suediera, finlandiera, bretoiera, moldaviera. Finlandiera. Rebotea? Suediera. Oso ondo. Askatuko dugu, bai. Bueno, a ver, espero, orain. Galdera guztien erantzuna da eta erantzun guztien galdera. Bai! Komodina! Lander Xavier Rosondo. Orain arte lanak oso ondo egin da bikote. Eta 3. eskoa zuenetik abiatuko da. Zer dakarren? Ixa, sareko parrandazalea. Zer kendu dugu argazkitik? Piragua, zuaitza, farola, leioa. Farola. Leioa. Ondo. Ondo, Zu, Te. Nola du izena zeramika konpontzeko teknika japoniarrak? Kaizen, kintsugi, kanban, reiki. Guau, zederra hau. Kintsugi.
Oso ondo. Sarturitzen nik ben denda batera, hau oso politxea delako zauriekin eta honek badauka. Propio egiten dute baita ere, ezta? Eta honek bai, klaro. Ba, super garesti. Ja, ematen dio beste xarma bat konpondu izanak. Ba, bueno, ba, aurrera. Oso politxe, Bart ikusi dute euskara teilatu batean. Ze koloretako teilatuan ikusi du Natxok euskara. Laranja, arroxa, marroiska, horiska. Ze agotxa Natxok, Bueno, zer dana, Natxok? Marroiska. Teilatu. Horiska. Horiska. Laranja. Teilatu laranja batean. Ondo. Ona. Eta aurrera. Lander Xavier. Ze esan nahi du ondorengoak zeinu hizkuntzan? Jantzi, berokia, alkandora, pijama. Berokia. Oso ondo. Puntu asko irabazten, ondo bikote. Isa sareko parrandazalea, Koldo Miscelanearen esaldi bat da, hemen ezkutatu duguna. Ze ezkutatu dugu Alaiz eta Maidaren kantutik, zuzen ongi, ederto bikain, ondo bikain, ederto untxa, ondo untxa. Ederto bikain. Ondo untxa. Ederto untxa. Kantutegia ondo da, Josu? Kantutegia ondo errepasatuta, Hori bateko, Bai, ez da. Zer tokatzen den? Esaten digute. Ondo. Aurrera? Lander Xavier. Zenbat erreloju agertzen dira Daliren oroimenaren iraupena lanean. 3, 4, 5, 6. Zerra. Lau. Eta? Hala induko gara? Aurrera ingo du. Ze ibai da argazkikoa? Urumea, Bidasoa, Arga, Ibaizabal. Ui. Lehor dator. Ui. Edo? Zer da? Bidasoa. Zer da, Irunen? Hori zubize, bai? Askatu nahi duzu, probatu sikiera? Ez? Segi ba? Zein herrialdetako platera da Zureka, Polonia, Txekiako Errepublika, Lituania, Austria. Itxurosona? Poloniakoa. Negurako eta ona. Ondo. O. Eta horrekin? Apa, Xavier. Sareko. Sareko horma txikietan txiokatzen duen txiolaria. Bueno, badaki nola konpondu. Baina aukera zuena da berriz ere. Zer kendu dugu Ruandako banderatik? Ilargia, izarra, hegaztia edo eguzkia. Azken errondara bidean. Azken aurrekue. Lander Xavier? Eguzkia. Hau da, hau, Berriz ere. Aukeratxo bat. A ber. Ia. Gaueko ordu txikietan txiokatzen duen txiolaria. Batman eta Robin, elkar lanean. Ezkegia ikustea pixka... Ondo. Bikain. Komo deina zuentzat, bigarrena. Adidanok, markagailuak ikusteko momentua, 380 puntu Zumaian. 210 eta komodina Usurbillen. Donostia, 580 eta 2 komodin. Zein da zuzena? Lehenengo erronda, adidanok, biziraupena jokoan, perkusio instrumentuak. Nahi ditugu lehenengo erronda honetan.
Atabala, bodrana, panderoa, timbala, eskila, fagota, okarinak, kriskitinak, atabaka, txalaparta, triangelua. Panderoa. Perkusioa. Txalaparta. Zimestekoa. Triangelua. Dirudiena baino zailagoa, jotzeko, bide batez. Kriskitinak. Kriskitin, kraskitin. Eskila. Kanpaia, hori da. Timbala. Baita ere. Atabala. Do. Taula eta euria, sarriren obra. Josu Jon, azken Komodina. erantzun zuzena geratzen da. Komodinarekin jakingo dugu. Bodrana, Irlandarra, 150 puntu. Bigarren erronda zauek erantzuten hasi, eta bigarren errondan jakin nahi duguna da, 3 Oscar sari edo gehiago dituzte. 3 edo gehiago. John Ford, Meryl Streep, Walter Brennan, Tom Hanks, Katharine Hepburn, Jack Nicholson, William Wyler, Ingrid Bergman, Frances McDormand, Jane Fonda, Al Pacino. John Ford. Zuzendari moduan lau irabazi zituen. Meryl Streep. 3 Oscar. Al Pacino. Aktore bikaina. Oscar bakarra. Tom Hanks. Honek bi. Philadelphia eta Forrest Gump pelikulengatik. Komodina. Planto edo jarraitu? Planto. 30 bakarrik? Bai. Kontserbadoreak, zuentzako 30 puntu. Jane Fonda genuen leguzkanpo. Jane Fonda kenduta beste guztiak, bai? Bale, bai hirugarren errondara goaz. 1940ko hamarkadan gertatutakoak. 1984 liburu argitaratu zen, Albaniako Errepublika sortu zen, King Kong filma estrenatu zen, Anna Frank hil zen, lehen bertsolari txapelketa nagusia, Mahatma Gandhi hil, lehen telebista saioa BBC-en, Bigarren Mundu Gerra amaitu, Benito Lertxundi jaio, Hiroshima bombardatu, Islandia Errepublika independente. Lander eta Xavier? Bosnia. Zintzuk? 40ko hamarkadan gertatu. Zenbat, zeo zer? 45ko martxoan. Bigarren Mundu Gerra amaitu. Urte bereko maiatzaren 8an. Hiroshima, bombardatu ondoren. Ondo. Lander Xavier? 1984 liburua argitaratu. Ondo, Orwellek. Albaniako Errepublika sortu. Oso ondo. 46an. King Kong filma estrenatu. 33an estrenatu zen hau. Lander Xavier? Lehen telebista saioa BBC-en. Mila 1922an izan zen hori. Oier eta Soiartze? Benito Lertxundi jaio. 1900 eta 42. Gandhi hil. 48an. Ondo. Eta? Bat eta bat? Da igualdo, baina, bueno. Lehen bertsolari txapelketa. 35ean lehenengoa, Islandiako Errepublika independentea zen. Markagailuak 380 puntu, Zumaian, Usurbil, 560 puntu, 560 Donostian. Eta asmo ona genituen saio azeran, Oier eta Soiartze, aurrea, finalera aurrera egiteko moduri badugun. Bueno, bosgarrena eta azkena, 125 euro irabazita.
Ami iluzio osonak izan zarete. Lehiakide osonak. Gu guztua bintzat. Pozik egindakoarekin. Ez egon espero hau. Orain kuadrilla, bueno, ugaria izan duten, oparoa, lagun asko. Igual, afaldu elkarrekin, eta gero, parrandara deno batera. Bueno, ala ere, geratuko gara zain, ia oierrek noiz grabatzen gaitu zoz ere itxen. Hori ere, bai. Dinot, ia lanen bat edo egiten duen batera, eta Soiartze bisitatzera, eta ekaingo aitzuloa bisitatzera, joan behar dugu danok. Danok, etxeko danok eta gaude bai. Hau bazue, bikote, zer gazo! Ondo! Arnaz ez duka? Ez, lasai. Baina lasai. No, aspaldiko partez, veteranoen leku hartuta zuten Zumaiarrak etxera bidale ditugu. Josu Jon, erdian eroso orain. Eta iritsi berriak ere pozik, ez da? Berdinketa izan dugu, marka, jutan gainera. Kasu honetan, iritsi berriei, oparitan edo, erantzuten hasteko privilegioa. Bai? Zuek lehenak, ados? Hartu lekua? Itxaron, kanta ingu. Egia! Kanta ingu. Zogatirak ere abestia du. Bai. Bak izu ez da? Hombre. Bai, ez da? Karo. Soka, soka, soka! Soka, soka, soka! Soka dira nagoaz! Agua! Eta erne orain, denbora. Zein abeslarik idatzi zuen baratze bat kanta? Paso. Pierpol Bertzaizek zein da saldu hitzaren antonimoa? Erosi. Erosi. Gipuzkoako zein herritan dago mintzolaren egoitza? Bilabonan. Ondo. Zenbat da 55, gehi 86, ken 7? 88. 124, nola deitzen zaio iparpoloa eta egopoloa batzen duen asmatutako zirkulu erdiari? Meridanoa. Zein? Greenwich. Ondo. Jarraitu kanta, gau eta egun euskeraz. Bizi nahi dut. Ondo. Zein da antzina aroaren ondoren eta aro modernoaren aurretik dagoen aroa? Erdi aroa. Ondo. Ze mugimendu kulturaletako margolaria izan zen Eugen Delacroix? Paso. Erromantizismoa. Zenbat kolore ditu Bulgariako banderak? 3. Ondo. Nola dio atxotitzak? Jan eta lo? Potolo. Potolo. Kolonbiako zein hiritan dago Urrearen museoa? Potosi. Bogotan. Zenbat egun ditu aste batek Sri Lankan? 7. Bai. Zein zenbaki da italieraz? 400. 900. Ondo. Zein motatako arraina da sardina? Urdina. Urdina. Bialistoken bazaude, ze herrialdetan zaude? Errusian. Polonian. Norena da izarren hautsa, kanta? Mikel Laboa. Mikel Laboa. Zenbat hanka izan ohi ditu hegazti palmipedo batek? 2. No. Urtarrilaren 21 jaio bazara, zein da zure zodiakoko zeinua? Akuario. Oso ondo. Arabako zein kuadrillatan zegoen girotua, El Señorío de la Rea telesaila? Paso. Errioxako kuadrillan zein vitamina eman ohi digu eguzkiak azalean? D. D vitamina, bai. Nola deitzen zaio, lurretik begiratuta, ilargiak eguzkia eskutatzean gertatzen den eklipseari? Ilargi eklipsea. Eguzki eklipsea. 77an jaio bazaran, zenbat urte beteko dituzu, 2025ean? 48. 48. Nafarroako zein eskualdetan dago Santxotena museoa? Paso. Baztanen, zein da Finlandian 7. hilabetea? Uztaila. Bai. Zein animaliaren izen zientifikoa da Sus scrofa domesticus? Txerria. Ondo. Ze klima mota aurkituko duzu Mallorcan? Mediterranea. Bai. Zein matematikari izan zen Europan unibertsitateko irakasle izatera iritsi zen lehen emakumea? Marie Curie. Sofia Vasilievna, nola idatziko zenuke zenbaki erromatarrez 750? DSSL, ez da denporarik egon, abia da bizian joan dalako landa Xabier Rosso ondo. Sokatira derra ikusi du, eh? Bueno, ondo. Ondo, leia, azkaneraino, zemuz joan da? Ondo. Ondo? Izen zientifikoak eta ondo, eh? Ondo. Txarriak eta ondo. Bai, Biologoak badaki. Ondo zainduta badezpada. Badaki. Bueno, Lander zer, leheneko programa? Gustoa. Gustora. Penaz, finalen sartzakin, baina bueno. Urrenguen, badakizue, beste aukera bat? Bai. Zeuen zaino ongo gara. Hau Bai, zuek! Eskerrik asko. Aurkezleon lana ere zaidu egiten da horrelakoetan. Lau aldiz egidan gauza bera. Berriz ere, Josu eta Jon, finalean dira.
Mautxak. Edo errestu? Lautik, lau final, lau pazuek. Oso ondo, Hoxe da zuen errutina, Hala, Mateu. Egunerokoa. Badago dena aldatzen den elementu bat. Zein da? Ez da, gipa. Dirua, gora eta gora. Gaur, jokoan, 98.900 euro. Aupa! Dirutza! Eta zaku horixe bera urrez bete, balio bera du. Gure publikoak, Martuteneko! Mundiala! Arantzazuko ama ikastola laguna, oso ondo, Mundiala atzuek! Ondo. Ondo, baten bat, luzaketak egiten, korrika datorre. Ia. Karo, zure herriti pasatuko data, zabiltz. Bueno, hori esango txuti gero. Bai, luzaketak utzi eta atara aplikazio gurekin bat egiteko. Josu eta Jon kirola egingo dugu. Kasu honetan korri, ez bueno, korri bebai. Saskibaloi zale, esate baterako? Bai. Bai, Jon? Ondo? Jolastutako inoiz? Baita ere. Ze postutan? Denetik pixkat hemen bai. Irakaskuntza mazela xe, ez da? Igual. Anturek hasi gendu un ekipoan, ordu denetik animatzen. Nik inoizkotan jokatu dut bebai. Gero, Bai, eskubaloi egiten dugu, saskibaloi bebai eta... Tolosako 3 txapelketako eraztuna badaukat ezeterako. Bai, Zer zara pibota? Ni dagoena, baita, falta dena. Dena daukagu bat jozu hor. Zer zari, NBQ-ek danok? Bono? Inondik gane. Bazara sale? NBA gehiagi ez. Josu eta Jon, sorte non. Ondo pentsa, erantzunek. Dirutza, miloseko sakuan. Gutxienez, NBA-ko 5 eraztun dituzte. Denbora. Kevin Durant. Bai edo ez? Ez. Kobe Bryant. Bai. Magic Johnson. Bai. Larry Bird. Bai. LeBron James. Joder. Bai. Tim Duncan. Bai. Stephen Curry. Hortxe. Bai. Pau Gasol. Michael Jordan. Muy seguro. Dennis Rodman. Shaquille O'Neal. Egiaztatu egingo dugu. Oso positibo. Labakatx. A ver. Bai. Quedatu... Kendu Lebron, ikusteko. Lebron James. Eta... Ez da bestia. Tim Duncan. Tim Duncan. Bai. Mira, todo. Labakatx. Egiaztatze bat daukazue. Bai, hemen. Labakatx. Egin aldaketak, Arin. Bai. Josu, Jon, 11koa kokatu dugu. Urrezko galdera. Animo. Chicago Bulls eta Los Angeles Lakers bi taldeetan jokatu dute bik. Denbora. Chicago Bulls eta Lakers. Edo Roman, izan barrena. Zemos? Ni 0. Konfiantza gehiago bi hoitan. Hostia, ez dakit. Josu aritu da laguntzen. Bai, ni markatzen. Animikoki eta... Kevin Durant. Ez ezko ere muan utzei dugu. Bai? Gutxienez, NBA-ko 5 eraztun dituzte hori da galdetu duguna. Eta 2 lortu ditu honek. Kobe Bryant, bai. 5 aldiz izan da NBA-ko, edo izan zen NBA-ko txapeldun.
Tim Duncan. Baiezkoan utzi dugu. Garai guztietako egal pivot onenetakotzat jotzen da. 5 erazunen jabe hau ere. Dennis Rodman. Bai. Artista, kantxatik kanpo zeresan handia eman izan duena. Super sexy. 5 aldiz. Bai. Bueno, danak be, esango nuke. Ondiak eta... Niri gizon handiz gusta. LeBron James. Hau ondia da. Ezezko eremuan. Lautan erdietsi du. NBA-ko txapeldunen eraztuna. Epoka horiekoa dira. Larry Bird, ezezko eremuan geratu zaigu. Boston Celticseko jokalari mitikoa. 3 aldiz izan zen. Txapeldun. Pau Gasol. Zer, Jon? Ondo dala usted. Zer ba? 2 gehienez? Pau Gasol, ezezko eremuan, 2 gehienez, 5 orduan ez. Esperoet. Alaxe ditugu, 2 irabaziak, 2009an eta 2010an. Michael Jordan. Seguruenik, Handi bat. The Last Dance dokumentala ikusi da joan. Ez. Ez, Bueno. Baietz diogu. Michael Jordan, bai? Oso ondo. 6tan txapeldun. Shaquille O'Neal. Baiezko eremuan, geratu zaigu. Zer, Jon? Lakersen urte pila, pentsatzet, hortxe. Josu Kobe Bryanekin batea, urte batzuk, lehenure bai. Josu zer dio? Lakersen urte pila. Shaquille O'Neal, baiezkoan geratu zaigu. Bai? Oietxek akatxak, Shaquille O'Nealek eta Stephen Curryk biek launa baitituzte. Stephen Curry jarraitzen du, jokatzen. 5. ere eroriko da kaso. Eta Magic Johnsonek 5 eskuratu zituen 80ko hamarkadan. Josu eta Jon, 200 euro eskuratu dituzue eta urrezko galdera dator orain. Urrezko galderaren erantzuna zuzena izango balitz, erantzuz bikoitz hori zuzena izango balitz, 1000 euro gaur usurbilera. Ondo ez da? Bikai. Erki. Chicago Bulls eta Los Angeles Lakersen. 2 taldeetan jokatu dute bik. Pau Gasol aukeratu duzue. Aukera ona izan da? Pau Gasol, 2008tik 2014ra Lakers taldean, 2014tik 2016ra Chicago Bullsen. 200 euro, Josuk eta Jonek, 1000 euro irabazteko aukera. Izen horrek, gordetzen ditu 1000 euro. Zalantzak, Jon? Beste guztik ikusita, esan nuke Rodman dala, baina, ez da hit, hori izezetik ikusten, jantzita, eta gizatik. Josua 2? Ni bai. Josu, Jon, 1000 euro jokoan urrezko galderaren erantzuna zuzena bada, Dennis Rodman do? Bai! Urrezko galdera asmatuta, 1000 euro gehiagoren jabe, urrezko bikotea, Josu Jon. Segi irukoa botatzen ez, hartuko data.